Kaizotan getorri jakindunera, gaur zatikiak eta zenbaki hamartarrak bata bestetara pasatzen ikasiko dugu. Azteko adibide honetan ikusteko ditugu bakoitza banaka. Beraz, daukagu lehenik zatikiak hamartarretara pasatzen. Beraz, zatiki bat daukagunean hamartarretara pasatzeko egin behar duguna da bakarrik 3 bostan daukagu, beraz, egin behar dugu 3 zati bost, eta hau kalkulagailuarekin edo egin behar baduzue zuek eskuz, hau aurreko bideo batean azalduta dago nola egiten diren zatiketak. Beraz, egiten badugu 3 zati bost, ematen digu zatiketa eginez 0,6. Beraz, zatiki batetik hamartarretara pasatzeko bakarrik egin behar dugu goikoa zati bekoa. Kasu honetan daukagu bost eren, beraz egin behar dugu bost zati 3, eta ematen digu 1,6666 txapelarekin. Eta azkenik daukagu bost zeiren, horren egin behar dugu bost zati 6, eta 0,83 emango digu. Beraz, esan dudan bezala, hauek eskuz egin behar baduzue, aurreko bideo batean dago azaldutan nola egin zatiketak. Hamartarrekin. Eta, bigarren kasuan daukagu hamartarrak eta zatikitara pasatuko ditugu. Kasuetan egin behar duguna da daukagu kasuetan 0,7 eta hau zatiki batera pasatzeko egin behar duguna da zenbaki osoa koma barik goian jarri, beraz kasuetan 0,7 edo, bueno, 7 jarriko genuke goian, eta behan jarri bat eta gero 0ak hamartarraren ostean dauden zifra kopuru berdin jarriz. Beraz, kasuetan bakarrik zifra kopuru bat daukagunez koma eta ostean 0 bat jarriko dugu bakarrik. Horregatik da, hemen daukagu bat, eta orduan hemen 0 bat jarriko dugu. Eta orduan 7 Eta behin hau eginda, simplifikatu alba dugu, aurretik azaldu duan bezala, egiten dugu. Kasu honetan 7 dugunez, ezin dugu egin biak zati zenbaki berdinagatik zatitu, beraz, hau 7 geldituko litzateke horrela. Hurrengoa daukagu 1,25, beraz azaldu duan bezala, jartzen dugu goian zenbaki osoa koma gabe, 125, eta behan, koma ostean dauden zifra kopuru berdin jarriko ditugu kasuetan. 2 zifra daukagunez koma ostean, kasuetan 2 0 jarriko dugu. 2 0, oza, 2 eta 2. Eta orduan ematen digu 125 zati 100, eta hau, aurreko bideoan azaldu dudanez, beti alde neinean egin behar dugu ahalik eta gehien simplifikatu. Beraz, zatiki hau ahalik eta gehien simplifikatu, zemango digu bost laurden. Eta azkenik badaukagu hau 0,875, beraz, kasuetan jartzen dugu goian zenbaki osoa, koma barik, eta behan jartzen dugu, behan dauden, koma ostean dauden zenbaki zifra kopuru berdina. Beraz, kasuetan, 3 zifra dauzkagunez koma ostean, hemen, 3 0 jarriko genuke. Horregatik, 1000gatik egiten da zatiketa. Eta beraz, hemen, 875 zati 1000 daukagunez, hau simplifikatzen jaten gara, eta azkenik, zatik iraburtezina ematen digu 7 Orain, hau eta ulertzeko ariketa batzuk egingo ditugu. Lehenengo ariketa honetan, eskatzen digutena da, adierazi hamartarretan. Beraz, ematen digute zatikiak, eta guk hamartarretara pasatuko dugu. Beraz, egin behar duguna da, esan dudan bezala, egin behar dugu bat, goikoa zati bekoa. Beraz, bat, zati 2. Orduan, zatiketa hau egiten, aurreko bideoetan azalduta dagoena, zifra hamartarrekin zatiketa eginez, egingo genuke, eta emango digu, bat zati 2 da, 0,5. Hurrengoaren kasuan, egin behar dugu 2 zati 3, beraz, 2 zati 3. Egiten badugu, kasu honetan emango digu 0,6666, oza, 6 periodikoa. Eta azkenik daukagu 2 zati bost, orduan, emango dugu goikoa zati bekoa, 2 zati bost, orduan, hau, egiten badugu kalkulagailuarekin edo eskuz, aurreko bideoan ikasitakoa, emango digu 0,4. Beraz, zatikiak hamartarretara pasatzen oso erraza da, degitea goikoa zati bekoa, bat zati 2, 2 zati 3 eta 2 zati bost. Eta hauek izango litzateke 3 emaitzak hamartarretan. Bale, eta orain, egingo dugu alderantzizkoa. Ariketa honetan eskatzen digute, ematen digute zifra hamartarrak eta eskatzen digute adierazi zatikieran. Osa, hamartarra hauek zatikitara pasatu behar ditugu. Beraz, aurretik esan duan bezala egin behar dugun lehenengo gauza da, daukagu 0,8, beraz, jarri behar dugu zifra osoa koma barik, orduan 0,8, oza, 8 da, azkenean, 8 jarriko dugu, eta behan, barkatu, bat, eta zenbat zifra kopuru daude koma ostean dago bat. Beraz, orduan, bakarrik 0 bat jarriko dugu.
Orduan, 8 zati 10. Kasuetan, zenbaki bikoitiak direnez, egin dezakegu zati bi, egiten dugu zati bi eta zati bi, eta orduan, simplifikatzen dugu zatikia. Beti, simplifikatu daitekeenean, simplifikatuko da. Beraz, 8 zati bi 4, eta 10 zati bi 5. Beraz, ja, 4 5 daukagunez, ja, hau ezin da simplifikatu gehiago, beraz, hau zatikia izan izateke 4 5 emaitza. Urrengoa, daukagu 1,6. Beraz, goien jarriko dugu zenbaki osoa koma barik, 16, eta behan, koma ostean dauden zifra kopuru guztiak. Kasu honetan, daukagu bakarrik zifra bat, beraz, hemen, 0 bat jarriko dugu ere bakarrik. 10 daukagu, orduan, 16, 10. Kasu honetan ere, bi zenbakiak bikoitiak direnez, egin dezakegu biak zati bi, eta horrela laburtuko dugu zatikia. Beraz, 16 zati bi 8, eta 10 zati bi 5. Beraz, 8 5 ezin dezakegu gehiago laburtu ja, biak zenbaki berdinarekin zatituz, orduan, hau izan izateke, zatikia 8 5 emaitza. Urrengoa daukagu ze atala, daukagu 0,04, beraz, jarriko dugu goian zenbaki guztia, koma barik, orduan 0,04, orduan, 0,04 eta 4 berdina da, beraz, 4 jarriko dugu goian, eta behan, zenbat zifra dauzkagu koma ostean daukagu bi, beraz, 2 0 jarriko dugu, orduan, izango izateke 4 zati 100. Eta, kasu honetan, simplifikatu dezakegu bi zenbakiak bikoitiak direlako, orduan egin dezakegu 4 zati bi, eta 100 zati bi. Orduan, 4 zati bi 2, eta 100 zati bi da 50. Kasu honetan edaukagu bi zenbaki bikoiti, orduan gehiago jarraitu dezakegu simplifikatzen, orduan egon dugu zati bi eta zati bi. Beraz, 2 zati bi bat, eta 50 zati bi da 25. Beraz, zatiki hau, izango izateke, 0,04 zatiki eran, izango izateke bat zati 25. Eta azkenik badaukagu, bat komo 25. Orduan, jarriko dugu goian zenbaki osoa komo barik, orduan, 125. Eta behan, daukagu zenbat zifra ditugu komo ostean bi. Beraz, behan jarriko dugu bi 0. Orduan da, 125 zati 100. Orduan, kasuetan, hau gehiago simplifikatu dezakegu, eta adibidez, 5 eta 0 amaitzen diren, ez egin dezakegu bi zenbakiak zati 5. Eta hau, emango digu, 125 zati 5, emango digu 27, eta 100 zati 5 da 25. Beraz, ja kasu honetan, ikusten badugu, frogatzen badugu, ezin dezakegu gehiago laburtu, zati 2 ezin dezakegu egin, zati 3 hau egin dezakegu, baina 25 zati 3 ezin da egin, orduan, ezin dugu gehiago zatitu, beraz, zatiki hau, horrela gelditzen da, alik eta laburtuta. Beraz, hauek izango izateke, zenbaki amartarra hauen zatiki erak. Eta hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.